Senideok, jainkoak egun ona eman diezagula guztioi. Gaurko igandean, meza entzun aurretik, Aita Santu Frantziskoren otoitzari buruzko beste katekesi bat jorratuko dugu. Evangelioetan, garbi azaltzen da zein oinarrizko den otoitza Jesusek ikasleekin duen hartu emanarentzako. Hasieratik, apostoluak aukeratzeko orduan hola azaltzen da. Modu honetan kontatzen du Lukasek. Egun haietako batean, Jesus mendira joan zen otoitz egitera, eta jainkoari otoitzean igaro zuen gaua. Egun argitu zenean, ikaslei deitu eta haietako 12 aukeratu zituen, eta apostolu izena eman zien. Hola da, Jesusek gaua otoitzean eman ondoren aukeratzen ditu ikasleak. Badiruri ez dela beste kriteriorik otoitza bera ezpada. Jesusek aitarekin duen elkarrizketa. Gero gizon horiek nola jardun zuten ikusita, pentsa genezake erabakia trakets xamarra izan zela. Denek ihes egin zutelako. Nekaldian abandonatu zutelako maisua, baina beraien saldukeria, Judasen portaera barne, jaunaren asmotan idatzia zegoen jada. Bere adiskideen aldeko otoitza behin eta berriro azaltzen da Jesusen bizitzan. Batzuetan apostoluen jarrerak biziki kezkatzen du jauna. Baina Jesusek aitagandik jaso dituelako bere bihotzean daramazki, hanka sartzeak eta erorketekin. Guzti horretan garbi ikusten dugu Jesus maisu eta lagun izan zela. Eramanpenez espero zuela beti beraien bihotzaren berritzea. Guzti horren gailurra, Pedrorekin Jesusek ehuntzen duen maitasunezko sarea. Azken afarian dio, Simon, Simon, Satanasek beretzat nahi zaituzte. Garia galbaean bezala zuek astintzeko. Baina nik otoitz egin dut zure alde. Sinismena gal ez dezazun. Eta zuk niregana bihurtzean sendo itzazu senideak. Hunkigarria benetan, ikustea porrotaren eta ezintasunaren orduan Jesusen maitasuna ez dela eteten. Baina aita, bekatu mortalean banaiz, Jesusen maitasunak horretan dirau? Bai. Eta Jesusek nire alde otoitzean dirau? Bai. Baina gaiztakeria franko egin ditut, eta hala ere maiten hau oraindik? Bai. Gurekiko Jesusen maitasuna eta otoitzak ez dute amaierarik. Are gehiago, sendoago egiten da geu gara bere otoitzaren helmuga. Honetaz ziur behar dugu egon beti. Jesusen otoitza bere bideko une garrantzitsu batean ikusten dugu ere. Bere ikasleen fedea egiaztatu zuenean. Berriro Lukasek dio. Jesus bakardadean otoitzean ari zen batean, ikasleak bildu zitzaizkion eta Jesusek galdetu zien, nor naizela dio jendeak. Haiek erantzun zioten, batzuek Joan Bataiatzailea zarela, beste batzuek Elias, besteek aintzinako profetaren bat piztu dela. Jesusek galdetu zien, eta zuek, nor naizela diozue? Pedrok erantzun, jainkoaren Mesias. Jesusek inori ez esateko agindu zien zorrotz. Jesusen erabaki garrantzitsu guztiek aurrez otoitza dute. Baina ez pasaerako otoitz bat, baizik otoitza luze eta sakona. Galdekizun honek Jesusen misioan beste maila bat dakar. Aurrerantzean bere nekaldiaz, heriotzaz eta piztueraz garbi hitz eginen die. Nazka eta beldurra sort ditzaken errebelazio horren aurrean, otoitza da argi eta indarriturri bakarra. Bideak gora egiten duen bakoitzeko otoitza ere sendoagoa behar du izan.
Jesusek ikasleei Jerusalemen gertatu behar zaiona kontatu dieten orduan, bere aintzaren aurrerapen bat oparituko die. Pedro, Joan eta Santiago berekin hartu eta mendira igo zen Jesus, otoitzera. Eta otoitzean ari zela, aurpegiaren itxura aldatu egin zitzaion, eta jantziak zuri diztiratsu bihurtu. Eta Moises eta Eliasekin hizketan ari zen Jerusalemen gertatzeko zen exodoaz, edo irteeraz, hau da, bere heriotzaz. Aintzaren agerpen hau ere otoitzean ari zela gertatu zen, aitaren komunioan erabat egina zegoela. Eta otoitz horretan aitak ere hitz egin zuen. Hauxe dut neure semea, nik hautatua, entzun berari. Otoitzetik beti dator, Jesusi entzuteko eskakizuna. Jesusek pasadizo horietan erakusten digu, naiz gure otoitzerako saiakerak kale egin, bera beti dagoela gure alde otoitz eginez. Hau garbi eduki behar dugu. Jesus nire alde, zure alde ari da erreguka. Nahastuta nagoela, zalantzaz joa, Jesus nire alde ari da otoitzean. Bere otoitzean sostengatuak, gure otoitz xumeek arrano egoetan helduta zeruraino iristen dira. Orain Jesus zure alde otoitzean. Frantzisko aita santuari eskertzen diogu katekesi ederrau. Mundua pandemiarekin hain kezkatua den aldi honetan, kristauok badugu konfiantza eta itxaropenerako hainbat arrazoi. Ez gaude bakarrik, esku honetan gara. Goiko erregiaren seme alabatxo preziatuak, edozein unetan berarekin bat eginik bizi gaitezkeela. Konfiantza hornetan izan ezazu igande argitsu bat.